hori lan hori. Eskerrik asko. Tantio bezala, Gipuzkoa mailan uste bakarra diala. Gio Bizkaian uste badago Ibarrangeluko elizak uste badaukela baita ere egurrezko, baina uste estatu mailan ez da ere, ez da hola eliza hain handia egurrezkoa izan. Hori da. Elizai espektakularitate gehiago emateko, danak igotzea, 3 nabek igotzea eta aldarea ere bai. Aldarea lehen da bizi igozana, 1540 urten, eta beste 3 nabek 1570 urten indako dira. Ez dakigu zeinek intzun, 15. mendekoa dela bai, eta Urretxuko Sagastitxipi ermitatikan ekarrita dator. Sagastitxipi ermita da Urretxuko hilerrin bertan, gaur egun itxita da ona. Urretxuko hartzapezpiku bidalu zituen, nahi baldin bezu ikusi. 1674 urten bialdu zituen Balentzitikan. Festak ospatzen dira iraien, arrazoi horregatiken, iritsi zialako religiak garai hartan. Juan de Lizarrazok intzun, baita ere eskultore urretxuarra, 16. menden. Eta, bueno, bere bizitza ikusten da desberdinetan, kale desberdinetan bere bizitza ikusten dira, eta beran evangelion pasarte desberdinak, eta goran da izango litzeke Jainkoa, bere Santa Katalina intzioten martirioa bezala, onespena ematen. Eta baita ere Domingo de Mendiaraz eskultore urretxuarrak indako 16. menden bai. Eta gero San Bartolome eta San Lazaro. Ez dakigula 16. mendeko dira bai, baina ez dakigu beak intzitun o ez dakik. Erdin, kontuatzen baldin bazate dauke desproporzioa Ama Birjinak umeakiko. Umea handiegia da, hain txikia izateko. Zeratiken, eman izaio garrantzia bai Ama Birjinai, bai umeai bai. Horratikan, erabak izan umea handixe hoitea. Eta dauzkeu evangelion pasarte desberdinak, hementxe izango lieke baserritarrak bezala, hori nintzen apropos Eliza herriai gerturatzeko. 3 erregek, hortxe Jesusen presentazioa templun, eta hementxe galdu zen, hementxe hon irudia, eta guain dago, guain, bere gaien indakoa, Santa Agedan martirio ere bai. El Grupo de la Piedad, 16. mendeko ere bai. Mantentzen horretik, azkenen independentzi gerra bai, parte hartu zuen karlistan, baina liberalen bandoan. Eta horrek harritzen du, ze normalen baserri mailan o nekazaritza mailan normalin karlistak izate ziren, batez ere tradizioak eta foruak eta mantentzeko jende alde zeon, normalen karlistan alderdin sartzen ziren, o gerraite zuen alde hortan, eta Gaspar de Jauregik liberalen bandu nintzun gerra, eta 1854 urten hiltzan. Luizkoa da, baina pentsatzen dut urretxoa iritsi zen argindarra 1895 urten gutxi gora bera. San Martin. Ez dakigu zehazki noizkoa da.